Da, EgaMaster sortu zen orain dela 30 urte, nire aitak sortu zuen, 1980ean. Hasieratik oso enpresa internazionala izan gara. Beti eduki dugu buruan internazionalizazio esfortzu hori handia izan behar zela, enpresa globala izateko. Egiten duguna dira esku erremintak, industriak erabiltzeko, hau da, industria oso exigenteak, benetan kalitatea eta seguridadea behar duten enpresentzat, eta gaur egun saltzen dugu mundu osoan, 150 herrialde ingurutan, eta omen gara, estatu osotik, lurralde gehienetara esportatzen duen enpresa industriala. Gaur egun mundu osoan 120 inguru izango gara, Espainiar estatuan 80 inguru, eta hemen Gasteizen 81 pertsona gara. Gaur egun 16 edo 17 izango gara, ni hemen enpresan lanean hasi nintzenean 87an bi bakarrik ginen, nire aita eta ni, baina Euskal Herria orokorrean eta gehien bat Araba asko aldatu da azken 20 urteetan, eta baia inorre euskal hiztunik ez izatetik pasatu gara 16-17 euskal hiztunak izatera, aurrerapen handia egonda. Guretzat funtsezkoa da, jakina horren beste herrialdetan bezeroak izan da, inglesa eta frantsesa guztiz beharrezkoak ditugu, eta alde neinean baita beste hizkuntza batzuk ere bai, gehien bat alemana eta baita arabea ere bai, eta aldeen neinean, ba, gero eta hizkuntza gehiago. Hizkuntza garrantzitsua dira, bezeroengan konfiantza sortzeko, bereiekin komunikazioa hobea izateko, eta gero hizkuntza ezagutzataz aparte, komenigarri izaten dena da ere izatea bikulturala den jendea. Hau da, gure kulturan eta beste kultura batzutan ondo moldatzen den jendea izatea. Askotan, zuri esaten dizutena, naiz eta agian gramatikoki ulertu, benetan informazio hori nolabait dekodifikatu egin behar da. Eta horretarako bikulturaltasuna da oso garrantzitsu. Horregaitik, gu saiatzen gara, edo etorkinak diren pertsonak, edo etorkinak diren pertsonen seme-alabak, gure enpresara lanera ekartzen, pertsona horiek kontratatzen, horiek laguntzen digutelako kanpoko enpresekin dugun komunikazioa askoz hobeto kudeatzen, eta baita bezeroarengan konfiantza hori sortzen. Horregatik dira guretzat hizkuntzak hain garrantzitsuak. Eta gero, gainera, naiz eta pertsona bat bikulturala izan, esate baterako euskaldun arabiarra, pertsona horrek gero beste sentsibilitate bat du baita beste kultura batekin komunikatzerakoan. Naiz eta japoniarrak izan, edo rusoak, edo dena den, beste sentsibilitate bat daukate perspektiba handiagoarekin komunikatzeko gai izateko. Handia, normaltasun oso erabiltzen dugu, euskal hiztunen artean, aukera dugun bakoitzean, beti euskaraz moldatzen gara, eta azken urte hauetan ere nabaritu duguna da bai bezero eta bai hornitzaileen artetik joera handiagoa dagoela alde neinean euskara erabiltzera. Orain dela gutxi hasi dugu proiektu berri bat ITP-rekin, ITP izatez gaur egun multinazionala da, baina gure kontaktuak bertan euskal hiztunak dira, eta beraiekin proiektu garrantzitsu batean lanean ari gara, eta gure komunikazioa beraiekin bai hitzez eta bai idatziz, gehien bat euskaraz egiten ari gara. Gaur egun pertsonen arabera, gehien bat enpresen arabera baino gehiago, egia da, oraindik zoritxarrez ez garela gizarte elebidun bat, eta orduan gehien bat adin batetik gora euskal hiztunen portzentaia txikia dela, eta lantaldeak egiten direnean normalean beti dago euskaraz ondo moldatzen ez den norbait, eta hori arazoa da. Gaur egun, uste dugu, etorkizunean errazagoa izango dela euskara gehiago bultzatzea eta erabiltzea landarloan, baina gu behintzat gure enpresan
eta baita enpresatik kanpora, euskal hiztunak aurkitzen ditugunean, beste arazorik ez badago, saiatzen gara, harreman hori beti euskaraz izaten. Nik esango nuen, baldintzatzen duela, baina agian oberako. Egia da, zailagoa dela Gasteizen, ataunen baino esate baterako, talde guztiz euskaldun bat lortzea. Baina bestalde, Gasteizen, euskarak badu erakargarritasun bat enpresen artean, agian Gipuzkoan izan ez dezakena, Gipuzkoan ia denak euskaldunak dira, baina hemen ez, orduan euskaraz lan egiteko aukera eskaintzen duen enpresa, uste dut askoz ere erakargarriagoa dela, eta beraz euskara balioagarriagoa dela Gasteizen, agian beste toki batzuetan baino. Uste dudana da, gizarte bezala, denon artean, eta egin batek gobernuaren aldetik egin behar duguna da, benetan gizarte elebidun bat lortu. Ta benetan denok elebidun garenean, orduan, hau dena askoz modu naturalagoan landuko da. Nik ikusten dudan gaurko arazoa da, oraindik ez garela gizarte elebiduna. Eta nahikoa dela, naiz eta talde handi batean gehienak euskal hiztunak izan, norbait euskal hiztuna ez bada, ba, denok zuzenean erderara jotzen dugu. Eta hori konpontzeko modu bakarra da, benetan gizarte elebiduna izatea. Eta beraz, bultzatu behar duguna da, hezkuntza guztiz elebiduna. Eta gaur egun, oraindik ere, naiz eta aurrera pauso itzelak eman diren, ba, badaude hainbat eta hainbat gazte, ba, euskeraz ondo moldatzeko gai ez direnak, eta nik uste horri hemen behar zaiola erantzuna. Guk hori oso argi daukagu. Alde batetik, bat, euskara erabiltzeko aukera ematen duten enpresak izango dira erakargarriagoak. Orduan, talentu hobea eta talentu gehiago erakarriko dugu. Eta horrek esan nahi duena da, izango garela enpresa lehiakorragoak. Bera izango gara, talentua erakartzeko gaitasuna handiagoa izango dugu, eta horren ondorioz izango gara enpresa lehiakorragoak, eta horrek kulturarekin ez du erlazio zuzenik, baina lehiakortasunarekin eta enpresaren funtzarekin, bai, beraz uste dut oso garrantzitsua izango dela, bai bertako enpresentzat, eta baita kanpotik datozen multinazionalentzat ere, bai, gure mezu hori izango zen. Eta gainera, benetan sinisten dugu horrela dela. Nik uste dut, gero eta gehiago garela, hortaz ohartzen garenak, eta, bueno, azkenean, askotan oso binarioak izaten gara, ondo edo gaizki, zero edo bat, ilun edo argi, hau, azkenean, ibilbide badat, eta uste dugu, ibilbide horretan, norabide zuzenean goazela, gizarte bezala, eta etorkizunerako gubintzat baikor gara. Abiadura, jakina, variable bada, eta beste variable bada, perseverantzia. Askotan, azkarrazten dena gero nekatu egiten da, eta badirudi motivazioa galtzen duela, abiadura baino, guretzat garrantzitsuagoa da, norabidea etengabe mantentzea, eta urtero, aurreko urtean baino, hobeto egotea. Hau da, urte-urte pentsatu beharrean, egin pentsatu beharko dugu belaunaldi.